momentu batetik bestera, hirugarren txandan arituko direne untziak, lanean hasteko prest, lehen kaletik Orio jardungo da, bigarren kaletik Trintxerpe, Irungo Santiago Tarrak elkartekoen untziaz, ez harritu gero zuzenean ikusten dituzuenean, hirugarren kaletik Ondarro arituko da, laugarren kaletik Santurtzi. Eta haizea berriz indartsu xamar. Esan behar da, boladaka da izugarriak izaten dela, eta orain momentu honetan irtera emateko presta. Ederki egin du, oso ondo gainera. Baina zeakoak Trintxerpekoa nik uste dut. Pixka lo harrapatu ditu, Lo baina haizea gogorrari zen eta estatxari eusteko nahiko lan eta lehorreko epaileak berehala eman du adostasuna eta itxasokoak oraingo honetan azkar jokatzea erabaki du, 20. segundua oraintxe burutu da, baliozkoa da beraz irteera. Naiz eta irudi, istilitzu izatea irtera, nik uste dute lehenengotan hori egin bertzen, ez pixka bat zailkatuta ikusi taldeak eta irtera, emanzatik, egualdia ez dago esateko moduan zia eta boga eta aurretiago eta atzeago, pixka parekatuta ikustean da, nik uste dute horko segundo bat edo bin aldean, baino gehiago badagoela gero 20 minutuko lanean, ez? Hor ditugu Oriotarrak, txanda honetan favorito, ikusiko dugu gero azkenean ere zer gertatzen den, hortuzue berriz ere irteera. Ikusi, beste danak lanean eta Trintxerpekoak oraindik geldi. Horre utzein dituzte 2 edo 3 palada, ez? Hor badirudi eztabaida egotea patroia egongo zen begira edo lehorreko epaileari edo uretakoari eta hor harrapatu diote pixka bat aidean, ez? Hor dira, Jose Luis Kortaren aginduta Oriotarrak, txanda honetan irabazteko favorito nabarmen, gero, sailkapen nagusiari begira ikusi egin beharko. Gaur bandera, Bermeoko bandera irabazten duten, eta sailkapen nagusiari begira nolako posibilitateak dituzte. Gutxi benetan sailkapen nagusiari begira, baina gaurko bandera irabazteko argi dago kandidato nagusien artean Orio ere badela. Eta behaiek galdetuko aldiegu, gurekin dugu Olazabasti presidente jauna. Mikel Olazabalek esaten zuen, ea ez daukazuela aukera gehiegi behintzat irabazteko liga, baina zuek joaten zareten lekura irabaztera joaten zaretela eta gaur ere horretara etorreko zinetela honera. Beste batzuk ez di hori izaten, zenbait estropeta joan gaituk bigarren traineruakin, o beste grupo batek behintzat, eta gaur etorri gaituk pixka bat irabaztea. Korte Inglesako handik ez seguru klasifikatu gaudenik eta puntu bila etorri gaituk eta aleginak egitea. Albaldin badu irabaztea noski. Jenderik kuadrinariko beren ekarri alde zuen? Donostiko bigarren egunetikan 2 bakarrikan aldatu dituk, eta gaina bi hoitako bat amilibia sartu dek lehen da biziko iganden izan zana. Bestea dek Iñaki Agustin Mujika, Erretzabal. Eta kalerik egokiena ez gaurkoan, ez? Urtean zehar nahiko sorti izan dezu, baina gaur ez da, hemen leheneko kale hau ez da egokiena, ez? Ez dik ematen, baina, kalean egitzek egin jartzek etziok. Alaxe izaten dek, eta, norbaitek honberdik hortikan eta Donosti mazak etzala honena izan, baina nik momentu hartan segitu nezanin irabazi nahi zunak edozin kaletatik egin berko zula. Akaso ez zuen honena izango, baina handik egin berri izan ginen da nire iritzia izugarrizko estropa bat egin ginen. Nire iritzia aurten indeun estropik honena, baina ez zuen posible izan lehenengo igandean galdu ginitun segundo rekuperatzea, ez da, guetzak izan dut izgusta hondi xamarra. Eta gaur ez dik ematen honena da, baina ikusi zein lehiken hortik. Bakarren batek aipatu du, agian, kontxarako horretarako, lehenengoan ere, ez dakit orden batekin, eta orain arte, ordura arte, hobekien ibili ditako laurak, izan beharko luketela, eta ez sorteo bidez egin da, zer dut? Hori urte edo sortzean iskanbila izaten dek, ez? Behin akaso erabakin bat hartu berko jo. Nik etzakit urtean zehar gertatutako gehin, baina bai eliminatoria hortan egindako 3 honenak, o 4 honenak, ez? Donostiarra nun sartu lehiken, lehen abizikotan da bigarrengo, noi beste gauza izango gek, honenakin otxarrenakin, baina gutxin-gutxinez 3 aurreneko junberleiekek alkarrikan. Erki, segi estropa ikustera, seguru gogoz izango zean lata. Bai, alaxen atxok eta gaur zeite deun da zuei eskarrik asko. 3 minutu eta 55 segundu. Hasia da, txanda hau, 3. txanda, nehia gogorra da, eta lehen momentu batez ikusi dugu hor Puiren izena Trintxerpekoen patroilanetan, baina gaur uste dut aldatze erabaki dutela, ez dut uste bera deni, baizik eta behar bada Okon. Nik uste irudietan hor jartzen du Juan Mari Puiz gela, hemen ikusi dugu hemen dabil, baina uretan ez da bera, ez?
Tira ba, bien bitartean hortxe ditugu oriotarrak, ikusi. Lau minutu terdi orain. Laster izango ditugu kanpokaldean. Ziaboga egiteko prest. Hortxe. Aurretik Orio, diferentzia ez da handiegia, Ondarroa ere dotore ari da, eta gero pareka, Trintxerpe eta Santurtzi. Bai, dauneko, binakatu dira, ez? Ikusten da, Ziabogetan ze zailtasuna dituzten emateko, ez? Hemen badirudi taldea ona o txartxiua izan, ikuste dute denak arazo berdina dituztela. Bai, arazoak guztientzat. Bai, ikusi hori Trintxerpe, ez? Trintxerpe nola dabilen, ez? Oso zabala, Ziaboga, oso irekia. Bai, horre, nik ez dakit, itzazoa oso txarra dago, ez? Baina horri aurrekoak egin berdu arraun txikila sartu hila palizetara iritsi baino lehenago, ez? Zatik, haizean eragina oso ondila da, eta naiz eta arraun txikia sartu egon alare eraman egiten dizu, ez? Bestetan hila Ziabogan parean edo pixka pasata sartu behar duzu, ez? Barrendik ez hartzeko, baina hemen lasai sartu behar duzu agian 2-3 metro lehenago, ez? Zatik, haizean eragina zalare jun egiten zera, nahi baino gehiago. Ikusten zaitut gogoz, zuk badakizu lan hori egitea zer den, egin izan duzu askotan eta gustora, ez? Orain ez dut esango estropada osoa, baina Ziaboga pare bat egiteko gogoz bai. Bai, beti dudarik ez da, norbe ibili den leku horrei gehiago begiratzen zaio, ez gero, baleiteke, izatea pixka bat erabakikorra leku hori, ez? Hori da, futbol talde batean porteroa bezala, ez? Pixka bat ikuskizun gehiago ematen duna, ez? Hor ikusi dugu arraun txikia nola eskapo egiten, bai, izketan eginan bitartean hor, errepikapenan. Bai, talde pila batei gertatzen zaio hori, Itzazo oso txarra dago eta hori ez gertatzeko, sortu genuen San Juango lehen hori izan dut, arraun txikia lotzea, ez? Zoka lotzen diozu, botatzen duzu, eta neurrira zintzilikatutak gelditzen da, ez? Horan, arazoak asko gutxillo dituzu. Ikusi besterik ez irudi hauek, nahikoa da hori ikustea, gorabera guzti horien berri izateko. Bai, batetik hor ikusi da, Trintxerpe taldeko aurrekoa zen, sartu duzu arraun txikia, baina alata guztizuk ere barruan, zure lekuan mantendu behar duzu, ez? Dira bi lan batea eta azkenean, lanpetuta gelditzen zera, ez? Eta Jose Luis Erkizia Orio joan eginda, diferentzi handia lortu dute oriotarrek. Bai, nik uste dut, naiz eta multzo honetan egon, benetan ez lukela hemen egon berrek, gertatu dena da, liga honei aurrerantzian lehenengo estropadetan ez zioten garrantzi handirik eman, berak kotxarako prestakuntzari begira iziren, jendeakin bere aldaketak eta bere asmatu nahian, eta horregatik gertatzen da tanda honetan multzo honekin, baina hauek baino asko gehiago dela, dudarik ez dauka inor nik uste dut. Eta denborak aipatuko alditugu, 4 minutu eta 39 segundu Oriorentzat, bigarren Ondarru 4 minutu eta 43 segundu, 4 minutu eta 48 segundu Trintxerpe, eta 5 minutu justuak Santurtzirentzat. Hor dira beraz, epaimaian harturiko denborak, baina orain bigarren luze honetan diferentziak areagotu egin dira, diferentzi handiagoak. Laster izango duzue gure helikopterotik ezginitako erreferentzi bat, Oriok abantaila handia lortu du ikusi, non dagoen Orio, eta pantailaren ezkerraldean bigarren ikusi non datorren Ondarrutarren trainerua. Esan, lehenengo erreferentzia hauetan Santurtzik talde honetako laugarrenak 5 minutu egin du, eta dena aurreko taldea baino hobeagoa egin dula, ez? Hor dira Jose Luis Kortaren gizona. Nolabait ezateko eta itxasoaren egoera ikusirik, hau hasi besterik ez da egin, txanda honetako utzientzat. Dudarik eta orain luzeak aurrea eta estropada aurrea di joan bezala, nik uste dute denboak bate besti alkarri gehiago sartzen joango direla, eta lehenko taldeetatik denboa ja hobeago zen. Ondarrutarrak atzean ditugu orain bigarren, baina hori bai, atzerago oraindik Trintxerpe eta Santurtzi.
beti esan da estropada zela, kontxa bukatu ondoren lehenengoa dela eta pixka bat rebantxa usaina hola izaten zula, ez estropada honek, jase gertatzen denez. Zer ikusi haundirik ez dauka itsasoan egoera eta bar, ez, baina, koguan euki berda Donostikoa bukatu zela eta harrekin ez zela ezer bukatu, ez. Zulen aipatu duzu bezala, oraindik heldu dira Bizkaiko bi gogorrenak edo honen eskuenak ere, ez. Oran prestakuntza horietako ere balio du. Bate baino gehiago firmatuko luke, Donostian, irabaztea zaila da, han bigarren edo hirugarren egin eta hemengo beste guztiak irabaztea, hori ere ez litzateke ez balantze makala. Oso estropada garrantzitsua diek edatzen die bi bizkaitar horiek, ez? Hor da Jose Luis Korta, hor dira oriotarrak, espero zitekeen ez aurretik, iruditan trintxerpekoak dituzue, baina tartean ez ahaztu, hor direla ondarrutarrak Asier Lopezen agindutara. Dena aipatu dugu, hori jo, bultzo honetan, aurrera dut jongo zela, ez? Ikusten da, lehenengo ziabogan alde txikia atera dio, ez? Bakarra 4 minutu, o 4 segundo barkatu, baina oraingo honetan asko zerbait gehiago aterako dio, ez? Hori jo ikusten da gogor heldu dela, gogoakien eta, datorren asteako estropadetako prestakuntza egitera, ez? Nik uste dute prestakuntza gehien bat fizikoa izango litzakela, ez, taktikoa, uretako prestakuntza, ez, ibai barruan dago eta haizeak eragina izaten du kaleetan, baino itsasoak ezain beste, ez? 35 paladatan zetorren Orio, hortxe orain maniobra egiten Kortaren gizonak, hemen bai latzai eta egoki, ez kanpokaldean bezala. Hemen ere bere traba gertatu leiteke, ez? Hemen haizea fuertea jotzen baduzu, han esan dugun bezala, iritsi baino lehen sartu berdela arrauna, hemen pixkat etxoin behar da pasata, ez? Haizeak agian barrura runtz bota eta bestaldetik hartzen duzu, ez? 21 segundu, gehiago ere bai, 22 behar bada. Hori aurretik, Ondarroa bigarren, eta beste estropada bat egiten atzekaldetik, Trintxerpe eta Santurtzi. Horiek alkarrekin bere lehia burrukan ere, neko parean dijoazte, eta ikusten da hori jo, lasai bere ritmo hartu, eta aldeen denborik onena egitea lehen esan duguna, azken finean bandera jokuan dago, eta naiz eta liga zeinkapena, urrun egon, hor dago bandera hori oso garrantzitsua dela, Momentuz, Trintxerpe Santurtziren aurretik. Gutxigaitik, 11:50 hor nunbait, 3-4 segundu, bi untzien artean. Eta ziaboga Trintxerpeko oso txukuna atera du, nik uste dut bate... Hobeagoa bai. Hobeagoa eta abalia galdu gabe nik uste dut oso ondo, Hor dituzue, Santurtziarrak, izango duzu, nola da posible Santurtziarrek utzi berdea eramatea. Demoraldi osoan zehar komentatu dugu, utzi saltxa handia izan dela, bata Cuesta Galiziarrak eginikoa, bestea Amilibia Oriotarrak eginikoa, beste batzuk Olaziregik eginikoak, Konpoplazekoek eginikoak ere bai, fibra modan, eta Montanek eginikoa, hortxe San Pedrotarrek behin eta berriz erabili dutena eta puntuan ere jarri izan dutena, batipa Donostiarako, eta ezan nahi nuena, egurra, garaibateko egurrezko untziaiek pasterrean. Denboraldian zehar lehenengoan dudo hori zegoen, ez? Ia itsaso txarrian nola ibiltzen ziren, ibaian edo horrela, oso ongi ibiltzen zirela jende guztia bazekien, baina itsasoko hori gelditzen zen pixka bat aidean, ez? Baina, dudarik ez dago, kontxan ikusi besteik ez zegoen, 8 bigarren igandekoa eta honorezko tanda eta konsolaziokoak 8 fibrazkoa ziren, hemen itsasoa nahiko txarra dela esan leiteke, eta dena fibrazkoa dira. Nik uste dut, egurran aroa bukatzea dijoala, amaitzea da bar, Ondo, aurrera denbora hoiekin. Hori jorentzat, jakina, denborariko berena, 10 minutu, 52 segundu. Ondarrurentzat, 11 minutu, 16 segundu. Trintxerperentzat, 11 minutu, 50 segundu, eta 3 segundu gehiago, Santurtzirentzat. Beraz, 11 minutu, 53 segundu. Horiek beraz, orain artean lan erditan egindako denborarik onena, 10:52,
Eta ikusi, aurreko txandan Getariak 11-29 markatu du, beraz badago diferentzi handia, minutu erditik gorakoa. Bai, alde handia daue aurreko taldakin, eta alde handiak daude, nik uste dut ben artean, Oriok, Trintxerpe hirugarrenai, ia minuto basartu dio dauneko, ez? Eta orain beste bi luze gelditzen dira, esan bezala denbo erdia daude, orduan hemen, ez da fidagarria, itsasoa eta gauza denan egoera ikusirik, baina, hor dago Orion jabetasuna, ez talde honetan. Ikusi besterik ez, orain gure helikoteroak eskaintzen duen erreferentzia, pantailaren ezkerraldean ikusten duzue oriotarren utzi berdeska hori, justu bestaldean, eskubialdean, ondarrutarren utziaren branka, eta hor haizearen aurka lanean gure helikoteroko gizona. Helikoteroak eta itsasko gizonak, denak hegoaldean kontra dihoaz. Eta badakigu dagoeneko laugarrengo txanda horretan, txuraz behintzat, erabaki garri gertatuko den horretan, ze kaletatik joango den untzi bakoitza. Lehenengo kaletik Donibane joango da, bigarrenetik Kostape, hirugarrenetik Hondarribi eta laugarrengotik San Pedro. Hor dago beraz datua, aukeran jarritan ikuste gaur laugarrengo hori gustoko izango dutela San Pedro tarrek, ikusirik aurreko txandetan, nondik amaitu duten lana beste arraun elkartetako gizon guztien. Zu esan bezala, aurreko tanda gutxia denak aruntzkon dira, laugarren kale aldea, eta batzuk ikusi dugun bezala, laugarrenetik kanpoago, aprobetxatu nahian olatuan bultzakada txiki hori, ez? Hemen neiko lana dira eta dena laguntza guztia onartuta izan dira, ez? Izaro ingurura berriz hurbildu dira oriotarrak, hortxe ari dira, ziaboga egiten. Arerioak momentuz azaldu ere ez, inguratu ere ez. Aurretik Orio beraz, Ondarroa azalduko da Laister, zuen pantailetan, hortxe da Ondarrutaren untzia. Estropada eremuaren erdikaldetik, Antiguako ama Azier Lopezen agindutara. Hemen estropada irabazteko, bandera irabazteko zer ikusi handia dauka, batetik tanda desberdinetan dihoaztela, eta bestetik momentuko haize bolada horiek, haize golpe handiak ateratzen ditu, eta ze momentutan harrapatzen zituen eragina handia dezake. Ondarroa maniobra buruzen, eta Laister beste bikotea azalduko da. Gure pantailetan, alde batetik Trintxerpe bigarren kaletik, kaldetik ikusiko duzue, hor dira. Hauek abantaila mantendu egiten diote, Ziabogan 3 segundon aldea zegoen Trintxerpen alde, eta orain ere hor dago, 3-4. Hauek eutxi egiten diote beren leia partikularra, Hor dira Trintxerpekoak. Eta ikusi egin behar da, Ondarrutarrek zer egin duten aldatu. Nolabait ia lehen kalera etorri dira, Ziaboga hori egin eta gero, arazorik izan ez dira. Momentuz Trintxerpe aurretik, ikusten duzue Santurtzi ez dela erabat atzean, baina Trintxerpekoek untzi batetako abantaila badara mate hori. Bigarren Ziaboga denboako hor mantentzen dira, Aurretik beraz Orio, Ondarroa bigarren, hirugarren tokian Trintxerpe, laugarren Santurtzi, baina hauen arteko lehia hurbiletik jarraitu beharko amaierar arte, ez baitago diferentzi izugarrenik. Ez, ikuskizuna hauek emango dute, bitalde hauek, besteana, ja erabakita dago ben arteko hori, ez? Erlojuz kontra Oriotarrak, baita ere Ondarrutarrak, eta elkarren parean Trintxerpe eta Santurtzi. Ez ahaztu orain artean, denborarik onena, Getariak egituela, bigarren txandan, 23 minutu eta 28 segundutako. Hortuzue berriz, goikaldetik harturiko erreferentzia eta begibistan dituzue kanpokaldeko denbora hori. Ikusten da, goikaldetik hartutako irudiak, pixka bat engainagarria direla, ez? Horrei ematen du, ikusten dira hola kroska batzuk edo saltito batzuk, baina nik uste dut esangarria handia dutela katamaranetik hartutako irudiak, ez hor ikusten die lehen esan duguna, ez bat goruntz eta bestia beruzti joala, orain ez, orain alde handiago. Badirudi momentu batetik beste itsasoa gaiztotu egiten dela, ez? Irudia goitikan ikusi edo parez pare ikusi.
Koldo ikusi ditugu, begibistan gure lankidek eskaini dizkigute epailek harturiko denborak, diferentzi handiak ditugu. Alaxe da bain, aldeak handiak dira, gero eta handiagoak. Oriok eman duen denbora, 15 minutu eta 59 segundu, 16:24 Ondarrurentzat, 17:08 Trintxerperentzat eta 17:16 Santurtzirentzat. Ez dut uste orain Trintxerpe eta Santurtziren artean 8 segundutako zulo horik izango denik, baina referentzitzat hartuko dugu epaileek eskainitako hori, eta ea, gure utziek nola amaitzen duten norgehiagoka hau. Aurretik Orio, Ondarroa bigarren, erlojuz kontra biak, atzetik burruka estuagoan Santurtzi eta Trintxerpe eta Santurtzi. Ondarroa, tarteko lana egiten, ez? Ez ditezen galdu biztatik aurretik joan Orio eta atzetik... Baina, Jose Luis, diferentziak benetan handiak dira, Bai, nik uste dut hor goma gehizko tira dela, ez? Bai, esan dugu, multzo honetan Orio indartzuena zela dudarik gabe. Naiz eta lehenengo ziabogan, alde txikia izan, orain, goragadi joazte, eta Orio pixka bat jongo da, banderataz pentsatuz, bere estropada egitea, ez? Ikusirik, orain momentu honetan ez dagoela itsaso horren zakarra, aldeen etekinik handina ateratzea, ez? Hor dira Jose Luis Korta eta bere gizonak. Eta gurekin duguna Patxi Arbilaga, arratsaldeon. Kaixo berdin. Bueno, animoso, hortxe eskuan duzue lehenengo liga hau, animoso altzarete, hemendik eramango alduzue horko liga hau etxealdera. Ez dakit, gure asmoa da eramatea, baina oraindik gelditzen da 20 minutu, itsasoa nahiko txarra dago arraun egiteko eta ikusiko dugu hartze gertatzen den. Eta gainera, ez dakit, zozketa ez duzu oso aldekoa izan, ezta? Bai, gu nahi dugu kale hau, zergaitik pentsatzen dugu Espigoiaren babesa jungo geha lehenengo metroa, eta hori garrantzitsua izango da guretzat. Zer joango zarete? Eustera San Pedrori edo zeuen lana egitera? Ez, gure lana egitea, itsasoa nola da on bezala, nahikoa izango dugu gure buruakin. Oker esaten badut, mesedez zuzendu, San Pedrok zuei bi postu ateratzen badizkizue ere, zeuek garaile izango zarete Euskal Ligan, baldin da beraiek lehenengo baldin badira eta zuek hirugarren, zuzen aldau? Bai, horrela da, baino beak bigarren egiten balin badute eta gu laugarren bandera beraientzat izango da. Beraz gauzak ez du? Bai, ez du, eta San Pedrotarrak oso fuerte dabiltza baita ere eta gaurko itsasoarekin edozein gauza posible gertatzea. Ederki da, Patxi, eskerrik asko. Bai, zuei. Oriotarrak azken txampa egite. Hor duzu erlojua, 22 minututik behera. 21:54, guk harturiko denbora da. Abantaila handia lortu dute Oriotarrek. Bigarren postuan dator Ondarroa. Eta hirugarren posturako hor ditugu Leia bizian Trintxerpe eta Santurtzi. Santurtzi momentuz atzeratu eginda, Trintxerpe hirugarren dator une honetan. Bai, denak naiz eta laugarren kalera eruntz jun, Santurtzen laugarren kalea dauka, baina ez da kalea nahiko izaten, ez? Arraunare egin behar da. Eta zuk esan bezala, ez ikusten da Trintxerpe hor dator, ez? Baina, gutxi gora bera, ziabogako denbora mantenduko dira, horre lau 5 segundon aldea. Hor dira Ondarrutarrak, Atzier Lopezen agindutera. Azkenengo alegina egiten. Ondarru. 22, 51, 22, hori da denbora. Beraz, Oriokia minutuak endu dio, 57 segundu. Bai, denboraldian zeharretzen ikusi olako aldeik, ez? Tanda berean lehenengo bigarrena bate beste minutoko aldea ateratzea, gehiegizkoa da, ez? Ikusirik itsasoa nola dagoen, ez? Eta taldea ere, ez? Tanda hori irabazi duen taldea fuertea da, ikusi besteik ez dago, astebeteko lana, orain astebete egin dago lana. Eta bai, 23-28 barkatu, Getariaren denbora izan da hori, Getariak Trintxerpe eta Santurtzi gainditu egingo ditu. Bai, hori ja gehiegizkoa, ez? Eta, karo, esan ere, Ondarroa eneko lantxikun egiten nahi dela aurtengo denboraldi horretan, ez? Ja, Trintxerpe. Trintxerpe, 23-54. Eta Santurtzi, laugarren.
Ja Santurtzi. 23-45. Eta balizak ere dantzan. Ikusi, arrasto zuzen bat jarrita, ikus daiteke hor badagoela diferentzia bat. Bigarren hori pixka bat barrura lurtzkunda, ez? Edozein kasutan, Bermeoko antolatzaile frogatu digute, itxas gizon gogorra direla, ez baita ez txantxetako horrelako eguraldiarekin balitzak horrela eustea eta mantentzea. Ez da xamurra, ez naiz eta hauek, badirudi, pixka bat harri zeo hauek espigoi hauen babesa izatea alare nahiko leku txarrian daude, eta gero ikusi ere berda, irterako talde guziako horti tiraka uste dute oso ongi jarrita daudela. Ez dira asko muitu. Tira ba, Oriok lortu du garaipena 3. txanda honetan, baina 4. falta da, azken txanda nagusia falta da, hori berehala izango dugu ikusgai, aurrez tarte berri bat iragarkien. Arratsaldeon berriz ere ikusentzule zareten guztioi, Bermeotik, orain artean Bermeoko 13. banderari dagokion leia honetan 3 txanda jokatu dira, azkenengo bat falta da, bien bitartean hor duzue begibistan 3. txandan izandako sailkapena. Orio nagusi, 21 minutu 54 segunduz, bigarren Ondarroa, 22 minutu 51 segundu, 3. Trintxerpe, 23 minutu 54 segundu, 4. Santurtzi, 23 minutu 55 segundu. Berandu iritsi den arrauntzale horrek galdetuko dio bere buruari, ze demontre gertatzen da horrelako denbora makalak izateko. Berehala ikusiko duzu arrauntzale zer gertatzen den Bermeo inguru honetan, eta nik uste Euskal Herri osoan. Gaur itsasoa haserre dugu haizearen eraginez, eta arraunlariek badituzte bai hainbat oztopo. Bandera bera, azkenengo txanda hau hasia da beraz, lehen kaletik Donibaneko arraunlariak, Euskal Liga irabazteko favorito ditugunak, bigarren kaletik Kostape, 3. kaletik Hondarribia, 4. kaletik San Pedro. San Pedrok lortu du garaipena, azken 3 urteotan hemen, 82an, 83an, eta joan zen urtean ere bai. Gaur, ez dakitze gertatuko den, edozein kasutan, honentsuenak hemen ditugu, eta hauek izango dute denbora guztian, Oriok eginiko denbora erreferentzi bezala. Bai, hemen nik uste dut gaurko itsaso nola dagoen ikusita erreferentzia, hori pixka bat aparteko izango da. Nik uste dut Patxi Arriaga Donibanekokoak esan du bezala hemen, bakotxa bere burua belekuan euste nahiko lanak izango ditu, eta karo, dudarik gabe, albokoai begiratu bertzaio, baina nik uste dut aurreko multzoan denborai begiratzea, baino nik uste dut tanda berekoai zaintzea nahiko lanak izango dituztela, ez? Hor dira Donibaneko gizonak, Juan Mari Lujambioren agindutara gaur, aste osoa Erdinfestetan pasa eta gero Donostiako bandera pasiatuz herritik, ikusi izan ditugu, Euskal Telebistan eskaini ditugu irudi horiek, herritarrak festa ospatzen banderarekin gora eta bera kale jiran, eta mutilak arraunean. Mutilak entrenamentoan jota txiki eta herria pozaz poza kalean zehar ikurra edo bandera hori pasiatzen egunero, ez? Berak, posten dira ere bai, beak ekarritako hor ikustea, baina beak ja buru belarri hori bukatu da, pakin hori pasa, eta entrenamentotan jardun egin behar dute, nik esan bezala ez, oraindik estropada oso garrantzitsuak heldu dira, eta eta nola ez gaurko hau, ez, borobildu egingo luteke denboraldia, ligan sailkapen honetan aurrena gelditu eta etxera eramango baluteke, ez. Kostapekoak ikusi dituzue Joseba Arbonaren agindutara, hor dira hurbiletik ikus daiteke jadanik pixka bat atzeratu egin direla Kostapekoak, aurretik Donibaneko Hondarribia gaur ere estropada ona egiteko gogoz, eta San Pedro alduen guztia ematen, jakina gaur San Pedrok 2 postu jan behar bai dizkio sailkapen nagusiari begira Euskal Liga irabazteko Donibanekorik. Sailkapena hori, bigarren dago San Pedro eta ditu Donibaneko San Pedron gain 3 punton aldea, ez? Horregatik hor 2 poston alde hori lortu berko luke San Pedrok hau eramateko, ez? Ze irudi politiak badirudi patroiak uran gainean dijoaztela, esatik arrolaia bestek ez dire ikusten da. Hor ditugu, aurretik Donibaneko gizonak, Hondarribia ere lan ona egiten ari da, San Pedro ere momentu zamore eman gabe eta jadanik bitin bat atzeraturik. Hor izango dira 5 segundu Kostapekoak.
Bai, koiztapekoak ja, bueno, irterako badakite, lauko talde honetako, eskaxenako direla, ez? Gertatzen dena, zailkapen hontako baliogarrizien estropadetan, paper oso hon egin dute, eta horretik daude, lau lehenbiziko hauetan, ez? Baina, aitortu berda, eta bera bakite, bultzu honetan eskaxena bea direla, ez? Lortuko dute inalak egingo dituzte aldeen paperik honena egitea, baina nik uste dut beste hiru horiek dudarik gabe aurretik jongo direla, ez? Hor dira beraz, kostapekoak atzean, aurretik Donibaneko arraunlariak, Hondarribia eta San Pedro. Irudietan ditzuzue, Aitor Carrilloren agindutara, Ama Guadalupeko hauntzian berdez Hondarribiarrak, eta azken kaletik San Pedro tarrak. Ez pentsa ez, ikusentzule gure kamara urazpiti dabilenik, gure katamarana dabilo Rusiekin batera, eta horregaitik tarteka olatu handia pasatzen dira, eta ikusten duzu hor itxaso aurrez aurre gure kamara bertan murgildurik balego bezala. Oso parekaturik iruntzi hauek atzetik kostape. Bai, alde gutxi daukate, ez? Ikusten di hiru talde horiek, nahiko berdintzu dihoaztela, indarrak eta bar, eta pixka bat lehen esan duguna, agian behen artean bere buruan egongo da, joan den igandean kontxan gertatutakoan pixka bat errebantxa usaina pixka bat baleiteke egotea, ez? Hori izango da, gauza bat, ohorea, beste bat gaurko bandera irabaztea, bandera eta 400.000 peseta, eta azkenengoa, eta historiarako datua, lehen aldiz jokoan jarritako Euskal Ligan garaipena lortzea. Beraz, gauza askotxo jokoan txanda honetan. Bai, dudarik ez dago, Aidia zuli ematen, Donibaneko lehenengo kaletik, 4:50 ordu bai, hirugarren kaletik Hondarribia, laugarrenetik San Pedro, eta bigarrenetik Koiztape. Argi dagoen zera da, Oriok desiente hobetu duela hauen denbora, 4:39 egin dute oriotarrek, Ondarroare 4:43 aurretik zailkapen nagusiari begira. Epaileek nolako datuak hartu dituzten, baina diferentziak badaude, Jose Luis. Bai, diferentzia badaude, eta gero kontuan eduki berda, itsasoan egoera nola harrapatzen duen, ez? Oraindik, 15 minutu laneako gelditzen die, eta baliteke luze batetik bestea, haizea pixka bat arrotzea, zakartzea itsasoa, eta hortxe ditugu untziak, berriz ikusita, ziaboka egiten. Eta denborak ere bai. Tira aurrera, Koldo. 4:46 eman diote San Pedrori, 4:48 Donibanekori, 4:50 Hondarribiri, eta 4:13 Kostaperi. Beraz, Oriok 7 segundutan hobetu du San Pedrori emandako denbora hori, baina bukaerarako ikusi beharko dugu. Guk ikusitakoaren arabera eta irudiek ez dute gezurrik ezaten, ez dut uste diferentzia hori izan denik, eta gure eritziz behintzat, Jose Luis, Donibaneko aurretik joan da. Dudarik gabe, gaine irudian ikuste dute ikuslegoa konturatuko zela, eta ikusi dugunakin eta epaileak emandago denboakin, edo adostasunik, baina betiko esaten dugu, hau gora berako referentzioa da, nik uste dute nahiko nabarmena, baina horrela gehatuko da, ikusiko dugu azkenekoan ez deila olako hankasartek izan, ez dugu espero, eta aurrera, ez? Baina ez denbora jatorrak. Donibaneko aurretik doa, 2. San Pedro, 3. Hondarribia, 4. Kostape. Diferentzia hundirik ez San Pedro eta Donibanekoren artean, baina momentuz behar bada segundu pare bat. Olako bat izan daiteke arroxean alde momentu honetan. Nik uste ziabogan horiak ikusi dute, ez? Donibaneko aurretik sartu dela, eta nik uste du pixka bat mantendu egiten diola, ez? Koiztape bazirudien, tarte handiagoa zeukala, ziabogan nahiko hurbil ikusi da, eta orain berriz ikusten da, atzean geratzen ari dela, Hondarribiare lan txukun egiten ari da, hor dago, hiru handien oin tartean, eta joan den igandean Donostian gertatu zena, ez dela kasualitatea, taldea oso gogor dagola, eta honea etorri aurretik Luis Mari Etxarrekin egondu naiz, eta nahiko animo oso eta kontentzio ostela, eta horiek ere, puntoak hartu, eta Bizkaiko estropadeetan sartzeko modua duten, oso kontentzio zegozten dute. Ea aurretik hor dira
Donibaneko eta San Pedro, azken irudi honen arabera San Pedro pixka bate aurrerutz etorrita, ikusi egin beharko dugu orain bueltatzerakoan, kale arteko diferentziari dagoen edo ez dagoen, eta batik bat Oriok eginiko denbora hori hobetzen duten ala ez. Bandera ere jokoan baitago hemen, Bermeoko 13. bandera, azken 3 urteotan San Pedro etxera eramandakoa. Katamaraneko mikrofonoa soinua, ez? Eta gainetikan hori, kamara dena guztitza, eta, Hor dira, San Pedroko gizonak, Montaren agindutara, ustekabe desente hartu zuten, izan zuten joan zen asteburuan Donostian, baina kirola horrelakoxea da, beti ezin da irabazi, burua altxatu, entrenatuko gor, eta berriz ere tostartera. Beren Miguel Salaberriak esaten du bezala kiroltasunez hartu behar da, eta aurrera jarraitu ez, horrez da bukatzen dena, eta lehen esan duguna ere bai, ditzetien bi estropadoiek ere oso garrantzitsua dire, hau bea ere bai, eta aurrera, ja zer gertatzen den. Gaur behintzat uste dut ikuskizun ederra eskainiko digutela untzi hauek. Ikusi, Donibaneko eta San Pedro eta Donibaneko oso parekatuak. Pixka bat atzerago, untzi bat, hor nunbait, Hondarribia eta 4. postuan atziratik atzean Kostape. Bai, esan berda, Hondarrabilak ez dula galtzen, hor dago, trainero baten aldean, baino barruan dago, muturra hor sartuta, eta ez du amurreman nahi. Benetan gozatzen ari naiz gaurko honetan. Guk ikusle bezala horrelako estropada bat jarraitzea eta jakina teknika lagun izatea eta irudiak zuen garatzea horrelako eguraldia izanik pozgarria da. Ez baita bat ere errezea. Katamaraneko irudi hauek oso ikusgarria dira, Eta gero, jakinik hor barruan egotea zer den, eta orain hemen lasai eserita egotea, hori ditut poza handiagoa ematen dula, Baina ez oso ikuskizun polit ematen nahi dira talde guztiak, Eta, nik uste dut denboraldian zehar lehen esan duguna, Kontxako klasifikatoriaz aparte, olako egualdi itxaso buiturik ez gendun ikusi. Gipuzkoako txapelketan behar bada pixka bat, egun horietan Bizkaia aldeko txapelketan ere izan zen eguraldi txarra, baina oroar itxaso ona izan dute arraunlariek ia denboraldi osoan zehar. Bai, denboraldi guztian zehar egoldia neiko ona, arrauneako neiko ona, ez oso ona nik uste dut, Haure, pixka bat faltan botzen genuen, pixka palka haundillo ikusi eta jendea gora bera pixka bat hor. San Pedro aurretik dator orain, berehala izango ditugu balista inguruan, baina asko ari dira sufritzen lehen kaletik Donibaneko arraunlariak bigarren luze honetan, Hondarribia ere, nik uste Donibanekoen aurretik sartuko dela, diferentzia handia lortu du San Pedroko orain, nik uste kalea ere mesedegarri izan dutela orain. Bai, orain Amar 48, Jose Luis Erkizia, 48. Beraz, Orioke oraindik 6 bat segundutako abantaila du San Pedrorekiko. Hondarribia 2. Donibaneko 3. Luze honetan asko sufritu dute Donibanekoek. Bai, nik uste dute luze honetan kalean eraginak zer esan handia egon dela, Zirudien, jendeak esan zuen lehenengo hau hobiago zehola, babesa gehiago hartzula, baina nik uste dute orain haizean eragina ez edo eta ikusirik lego multzoko guztia 4. kalea arutz direla, nik uste dute San Pedro bere lana gogoz eta nik uste dute kalean sorteo horretan gertatu zaiona etekin handia ateratzen ari dela. Eta gauza bat baiezta dezakeguna, San Pedro irabazten ez baldin badu gaurko estropada hau Euskal Liga Donibaneko nentzat izango dela. Hori baiezta daitekeen kontua da. San Pedro ez badu hori joren denbora hobetzen, Donibaneko eramango du Euskal Ligako lehenengo jardunaldeu. Baita ere kontutan hartu beharko da, gaurko txanda nagusi honetan Donibaneko eta Hondarribiaren arteko lehia hau nola amaitzen den. Hor ere beste postu bat garrantzitsua izan daitekena jokoan dago, baina momentuz hori ikusi egin behar da. San Pedro garaipena lortzen ez badu eta hori oriotarren denbora ikusirik momentuz posible da. 6 segundutako abantaila darama Oriok, hori nahikoa litzateke Donibaneko oraingo lidergoari eusteko. Epaileek nolako denborak hartu dituzten, Koldo, bien bitartean hemen ari gara ikusten San Pedrokoen
bigarren Ziaboga, luze honetan San Pedrotarrek abantaila ederra lortu dute, seguruenik arraundean ondo egin dutelako eta baita ere laugarren kale horretatik abantailatxoren bat izan dutelako. Eta hemen oso ondo bai estriborrekoak eta baita baborrekoak ere. Bai, lan ikusi da, bi bandak alkarrekin ondo lanean eta gero, esan duguna, aurretik jote hori beti horrek ematen du olako alaitasun bat ere, eta, dudarik ez dago, ez aurretik joteko arraun asko egin berda, kaleaz aparte zuk ere emanekin diozu arraunari, eta nik uste dut, luze hori oso erabakikorra izan dela, tanda hau irabazteko, gero ikusi berra hori jontokoa nola gelditzen den. Eta ikusitzen denborak, San Pedrorena 10 minutu 58 segundu, Hondarribirena 11 minutu eta 10 segundu, Donibanek hori 6 segundu gehiago 11-16, eta Kostape, Urruti Xamar, 11 minutu 34 segundu. Irudi hauek ikusita eta denbora tarte hauek ikusita, nire buruari galdera hau egin diote momentu batean, Jose Luis, eta orain komentatu beharko dugu. Horrelako itxasoa gertatu izan baldin joan zen igandean Donostiako bigarren jardunaldian, orduan 6-6 segundu, 13-14 segundu, ia ezerrez. Nik uste du, ez denan buruan hori zegoen, ez? Eta gehiago ikusirik, aste guztian zehar ze itxaso egon duzan, ez? Eta, agian Donibaneko hori joik atera zizkan 14 segundu horiei guk uste genuen ja, eta nik uste jende guztiak buelte emateko modu bakarra hori izango zela, ez? Gaur bezalako egualdi bat edo txarragoa horrela, ez? Bestela nik uste dut indarra niko parekatuta zehoztela, eta, bezpeo edo lehenengo igandeko denbor hori eustea xapurragoa izango zela, ez? Ikusten dugu, olako egualdi bat gertatu bazen, hemen segundua joten dira, baino ez banaka, ez binaka eta pilaka joten dira, ez? Orduan, olako egualdi bat behartzun izan, gora berak izateko zailkapenean, ez? Hemen ditugu, gure helikopterotik hartutako irudiak ikusi, aurretik, azken kaletik San Pedro, Juan Carlos Fontanen agindutara. Bigarren posturako norgehiagoka latza ezkeniz Hondarribia eta Donibaneko. Momentuz, pixka bat aurreraturik Hondarribia Carrilloren agindutara. Hirugarren Donibaneko arraunlariak, aurtengo erregeak Donostian bandera lortu eta gero Juan Mari Lujanbioren agindutara, atzean beste San Juan darrak Kostapekoak. Leheneko luzean, aurrea hartu diote eta baliteke izatea bere babesan eragin horrek edo horrela, ez, Donibaneko. Baina ja bigarren luzean atzea gelditu diet, ikusten da San Pedro izugarrizko gorakada egin dula, eta hori mantendu egingo dio, ez. Ikusi berra dago beste tandako denborak, ze gertatzen den hori jok egindako denborakin, ez. Nik uste gaur lehen kale hori ez dela batere gustagarria. Alde batetik joaterakoan, batean saietetik olatu datorrelako gogor. Eta bestetik etortzerakoan ere, nolabait olatuaren babes hori aprobetxatzeko, zeharka laugarren kale aldera joatea hobe delako. Aruz bultzatzen ditulako olatuak, ez? 16-0-3 izan daiteke, behin-behineko denbora, orain San Pedrori harturikoa, ikusten da joaterakoan lan handiak dituztela, Oriok 15-49 markatu du, beraz berriz ere diferentzia hori utzi hauen artean handiagoa da. Eta orain, itxea arutz dijoaztela eta lehenengo aurretik dijoaztela horren ikustute bultzakada handia emango diola, ez? Hondarribia eta Donibaneko segundutxoren bat hor jan egin dio Hondarribiari. Nik uste dut alde gutxiago sartu diela atera baino, nik uste dut hor Jomanik eziagoga niko txarre emandula, ez? Behar bada sartu hobeto eta irten makalago. Nik uste nik uste sartu dienean abantaila gutxio zeukatela alkarre gero irten diena baino, ez? Ea orain, nolako norabide hartzen duten untziek, hor dira Kostapekoak. Ez inor Ziaboga nahi bezala egin. Danak oso zabalak, trabeska asko sufritzen. Gero gertatzen dena ere olatuak gora beran ontzia nola ebitzen duen arraun txikia batzutan uretan sartzen da bestetan ez, eta uretan hori sartzen den bitarten trainera aurrera juten da, ez, orduan oso zaila da benetan. Hor dira bera, azken Ziaboga hori egin eta gero Kostapekoak, beraz hemen bandera Orio bidean da momentuz, ustekabe handirik espada behintzat, eta horrek zera esan nahi izango luke, Donibanekok
naiz eta sailkapenean gaur laugarren postua lortu, Euskal Liga poltsikoan izango lukeela. San Pedrok orain azken dutze honetan, egundoko esfortzua egin beharko du Orioren denbora hobetu ahal izateko. Bai, puntuaketak, sailkapenan ara bere aldi joazte, eta ikusi Donibaneko San Pedrori 3 punton aldia diola, eta hor tartean hori jo sartzen bada, akabo, nik uste dut, lehenengo liga hau Donibaneko keramango dula. Xelebra izango litzateke Donibaneko entzat, Donostiako bandera irabaztea, txande nagusian garaipena lortu ez zutelarik, eta gaur ere Euskal Ligako garaipena konfirmatzea, jakina, hemen 5 estropada egin dira eta 4 dira puntuagarri, baina gaur ere beste utzi bat aurretik izan da, edo 2, edo behar bada 3, eta hala ere garaile izatea. Horrek erakusten du, orain arteko estropadetako baliagarrizien horietan lan handia egin dutela, ez? Ikusi besteik ez dago, lehenengo sailkapenako hasien Hondarrabikoak eta Zarauzko bi egunekoak, eta biztan Donibaneko aurren egin zula, ez? Zarauzko bigarrenean 3. eta Santurtzeko bigarrena, esan duke 3 lehenbizikotan horri egin direla. Seguruenik gaurko denbora baztertu egingo dute, sailkapenari begira, 4. postua gauza gorrela mantentzen badira, eskaxena izango litzatekeela. Lehenengo Hondarrabian gertatu zena San Pedrok egingo duena, ez? Txarrena, bastartu. Eta datu esanguratsu bat, hain zuzen ere, San Pedrori eman dioten denbora 15:49 izan da. Horrek esan nahi du Orio baino 10 segundu gehiago egin dituela, eta horrek bide hortaz, mesede egiten diola Oriok Donibanekori. Bigarren denbora Hondarribi 16:20, 16:24 Donibaneko, 16:49 Kostape. Ea ba, Hondarroak ere 16:24 egin ditu Donibanekoek bezala, hemen kontua zera da, ikustea San Pedrok hobetzerik baduen ala ez, Oriok aurreko txandan eginiko marka. Eta esan, ikusten dela denborak nola ikusten, San Pedro justu Kostaperi, minuto bat atena dio, ez? Eta hemen, nik uste dut hemen tarteko hauetan ez daula garrantzirik, ez? Zailkapen honetan 4., 5. geratu, ez? Hemen zer esan eukiko dute, bi atzenekoak, badirudi lehenengoan esan zutela, bi atzenak geratzen zienak bera jetxiko ziela, ez? Bigarren bultzoara, eta bigarrengoak hori horietakin nola... Zuk lehen aipaturiko bilera horretarako beste eztabaida gai bat, ez? Beste gai bat gehiago, ez? Eguneroko zerrenda horretan bat gehiago, ez? Nik uste dut lehen horren neiko izango direla eta bat gehiago, ez? Nik uste dut bat gutxiago esan berrian bat gehiago, ez? Honena hori izango litzake, bat gutxiago esatea baino. Nik uste dut gauza dijoazten bezala bat eta beste bat gehiago izango dela. Zuzeneko irudiak berriz ere hemen ditugu. San Pedro aurretik, erlojuz kontrako lana orain azken luze honetan San Pedro tarrentzat. Hondarribia 2. da, Donibaneko 3., Kostape 4. Ez dakit ez da ostean ajea edo, baina gaur Arroxa Kolorentzat ez da ez egunik egokiena, eta ea nolako norabidea hartzen duten untziek. Ikusten dugu San Pedro aurretik, eta inortxok ere ez duke sinistuko orain momentu honetan San Pedro Donibanekori kendutako diferentzia. Zenbat izan daiteke? 10 traineru? Bai, galduta daude, eta nik dut 10 traineru baino gehiago, izugarrizko aldea dago batetik beste, Lehen egon duztan urte batzuk, tradizio modu hola esaten zena, kontxa irabaztezun taldeak urrengo estropadetzula irabazten, Badirudi, pixka bat, askatasun pixka bat ematen zela gauzari, eta nik uste tradizio hori bere garaian San Pedro puskatu zula, kontxa irabaztezun, eta gero Bilboko, Nervioneko eta Korte Inglesano etorri eta irabazi ditzun, artean, Zumai eta horiek ez zuten irabazten. Bueno, batira, estropada, erlojua pantailetan jartzeko eskaera egingo dien nire lankideei, hortxe ikusi, 22:06, Oriok 21:54 egin du, beraz, Oriorentzat izango da bandera, eta Euskal Liga Donibanekoentzat. Atera kontuak, eta ikusi nolako diferentziaz nagusituko den San Pedro hemen. Ikusten da, gogoz arraunian ari direla, eta lehenko igandekoa... 22:26. Atera dute, bai. Arantza hori atera nahia, baina ez da nahikoa. Ura junda, ez? Arantza ez zuten utzi behar zartzen, ez joan den igandean. Orangoa, badu garrantzia, baino... Erne orain,
22-11 egin dute ondarrutarrek, ez dute hori hobetuko Hondarribikoek. Jon Larribik. 22-26. Beraz, Ondarroak 5 segundutan hobetu du denbora hau, Hondarribitarrena. Hemen dator, Donibanekoen utzia. Gaurko puntuak pikutara bialiko dituzte. 23-20. Eta Kostape oraindik nahiko atzetik dator. Getariari 8 segundo bakarra atea dizkiotela Navarrak, Donibaneko arraunlariak. Hemen tanda batetik beste alde pixka bate badago, Kalean eragina eta haizea. Haize bolada garrantzitsu hauek, era bat astoratu dute estropada. Ez du zer esan handirik, Bakarra, tanda berian daudela, ikusten da hemen taldeak indartzu daudela, Hondarrabi hor dago, talde honetan ere bigarren zailkatu da, orokorki 3, eta nik uste, erakusten ari dela, gorakada neiko ona da matela. Kostapeko entzat denbora behin-behinekoa, 24-05, guk harturikoa. Bera, banderari begira, 21 minutu, 54 segundu, Oriok lortu du garaipena. San Pedrok 22-26, ikusi nolako diferentzia, minutu erditik gorakoa. 24 segundu, beraz, San Pedro bigarren. 3. Posturako, Ondarroa, 22-51. Honesek izan dira. Beraz, datu berezi hau ere, eta Hondarribia 22-56. Euskal Liga beraz, Donibaneko arraunlarientzat. Gaurko sailkapeneko puntuak ez dituzte kontutan hartuko, eta aurreko 4 estropadetan eginiko puntuei esker, hortxe historierako datoa, lehen aldiz jokoan jarritako Euskal Liga, Donibaneko arraunlarientzat. Historialetan horregun bedirala, dato bat gehiago, lehenengo antolatzen dena, eta hori Donibaneko arraunlaria taldeatzako. 6 segundu 3 Orantxa ari dira megafonia bidez denbora ofizial horiek adierazten, Koldo Aldalur lankidea ere hortxe da, denborak hartu nahian, baina denborak garrantzitsua dira, baina hemen bandera Oriotarrentzat da, eta Liga Donibaneko gizonentzat. Halaxe da bai, horietxeek azken emaitzak eta denborak, kuriosidadea beste egiz badira ere. 22 minutu, 26 segundu eta 7 San Pedrorentzat, Hondarribitarrentzat 22, 56, 35. Si no te lleva Carmelo. Donibanekorentzat 23, 20, 50 eta 24, 06, 03 Kostaperentzat. Beraz, bandera Oriotarrentzat, bigarren postua San Pedrorentzat, Ondarrutarrak 3, ezan dugu estropada ona burutu dutela, eta 4. Hondarribia. Ikusi besterik ez, Oriok Ondarroari atera dion diferentzia, eta hala eta guztiz ere Ondarrutarrek lortu duten postu ona. Horrelako egunetan, normala da horrelakoa gertatzea. Horrelako denbotan, jakiten da kaleiko onena eta zein den mila gainekotan bezala hemen eta oraindik nabarmenago ikusi bukatuta gero, ez? Ikusi besteik ez dago, nik uste ja hemen barruan talde bat ere ez dela geratu, ez? Bukatu dute, amaitu ordu, pixka bat etxoin dute, eta nik uste arropak hartu eta ja barruraruntz abitua denak. Egualdi ja txartzeko beldurrak eta egotekore, egualdi egokia ez dago, barrura juteko bia dago, eta ja iluntzen ari du pixka bat, eta denak etxe arutz korrika, azkar-azkar, ez? Guretzat ere hori izango da honena, lehen bailen aterpera joatea, asteburua gripea jota hoean pasatzeko gogorik ez duguta. Ez ditzake hone izango hori. Asteburuan arrautzaleok ez ahaztu beste zita bat badugula, igande eguerdiz, 12:00 aurrera Kirolez Kirol saioaren barnean, Bermeotik salto egin eta Portugalete aldera joango gara, BBK banderaren bigarren jardunaldia zuei eskaintzeko, arraunlariek ez dute jairik, bihar ere egin beharko dute lana, datorren igandean 12:00 arrautzaleok, zita izango dugu